Gure froga itsasoan oso inguruan ibiltzen da beti, eta gure kartelian horrela islatu nahi izango eta badiru horrek badaukala, beti zer esana, itsasoak, eta aurten behartu gaitu korrikako ibilbide aldatzera, baina nik uste ez litzatekeela hain gauza txarra izango baldin eta ekainan 14an bare baldin badago eta igeri egiteko aukera baldin badago ez nuke kexaik edukiko. Iaz oso lan fina egin genula uste dut antolakuntzan aurreko hilabetetan eta dana oso ondo lotuta geneukan, baina azken orduan itsasoa bere alde txarra erakutsi zigun eta etzan posible izan eta oso atxekatuta gatu ginen antolakuntzan eta orduan gogoa badegu eguraldi hona ateratzea aurten eta igerik eta jendeak igerik eta disfrutatzea, azken finean nik uste Zarauzko triatloian ezaugarrietako bat trabesia dela eta jendeak gehien estimatzen duen ezaugarrietako bat da. Itsasaldiek kalteak eragin zitula malekoi guztian eta guretzako malekoia da oso leku estrategikoa, hor frogako boxak deitzen dizkiogunak montatzen ditugu, hor da aldaketak egiteko, transizioak egiteko gunea da, igeriketatik bizikleta hartzeko eta gero bizikleta utzi eta korrikak hasteko lekua. Eta gero baita ere korrikako ibilbideko zati handi bat itsasertzetik handi joa, malekoitik, eta ikusi genuenean zenolako kalteak eragin zituen zen, hau ekaineako konponduta nengo alda, baina ikusten dugu oso erritmo honean aritu diala lanean eta hori konponduta daukagu. Hor biotopoko kanaleko golfeko paretik handi joan egurrezko ibilbide hori erabiltzen genuen, oso polita dana, baina hori desagertuta dagoenez ez dugu beste modurik eduki eta orduan egin duguna da betiko ibilbidea moztu eta izango da herriko ibilbide urbano bat izango da, lehengoa baina motzagokoa, 7 kilometro zian lehen, orain 5 izango dira eta 3 bira eman beharrean, orain aurten 4 eman beharko dituzte. Bizikletako ibilbideai begira oraindik badaude gune batzuk Zumaia eta Getaia bitartean erabat konpondu gabe daudenak, baina esan digutenagatik ekainerako preste egongo dira eta hainbeste beldur ez digu ematen. Planteatu dugun ibilbidea da, iazko planteatu genuen berdina, baina aurrera atera ahal izan ez genuena, obrak zirela medio. Eta orduan berreskuratu egin dugu eta labur esan da izango liateke Zarauztik hasi eta Meagazetik barrena Zumaira 2 bira, 26 kilometroko 2 bira izango liateke. 2 bira horiekin da gero, hori aldera hartu behar dute, beste 25 kilometroko bira bat eginez, eta hor aurkituko dituzte zatirik malkartsuenak eta gogorrenak eta pentsatzen dugu ordurako nahiko paliza hartuta iritsiko diala triatloiariak zona horretara eta ikusten dituenean handa euskaten maldapak, nik uste bat baino gehiago damutu ingo dela Zarauzko triatloian parte hartzea. Baina segurazki gozatu ere hartuko dutela behin hori gaindututakoan, Zarautza iristen dianean eta nik uste oso ibilbide gogorra dela, baina baita ere badakigu Zarautza etortzen dena oso zailduak eta entrenatuak etortzen diala eta gainditzeko moduan etortzen diala, nahiz eta sufritu, baina oso ibilbide ikusgarria da eta polita. Nesketan favorito nagusia Catriona Morrison izango da, eskoziarra. Dagoeneko Zarauzko triatloia ezagutzen du, irabazita dago eta mundu mailan oso triatloiari lehiakorra da, ezaguna eta uste ez duela zailtasunekiko lehenengo postutan egoteko. Baina baita ere badakit aurkari gogorrak izango ditula, batez ere norbait aipatzekotan Saleta Castro galdiziarra eta baita ere etxeko norbait aipatzekotan, eta ez etxekoa dalako bakarrik, baizik eta oso lehiakorra eta maila handiko dalako eta gainera meritu berezia dauka ez dalako profesionala, Maider Gaztañaga, tolosarra, duela 2 urte irabazi zuen. Gizonezkoetan esan nahiko nuke Eneko Llanos izango dela favorito nagusia, baina
100% ezin dugu ziurtatu oraindikan, ze bere egutegia oso baldintzatuta dago. Maiatzean badauzka froga batzuk eta hor lortzen dituen emaitzen arabera, erabakiko du zarautza etorri ala ere. Neukiko ditugu 2 frantziar oso maila handikoa, Gwenal Uyers eta Guillaume Dukas. Iaz ere parte hartu zuten eta lehenengo 5 artean egon zian. Eta gero baita ere Eskoziatikan, Katrionarekin batera etorriko da Fraser Carmel. Eta horiekin batera baita ere, nola ez, iaz ja bigarren egintzun, Aimarra Gerrezarobe, Tolosarrak, eta Peru Alfaro Hernaniarra ere bai, hortxe egongo dira baita ere behian. Are you what you want?